Kaixo artistak. Beno, gaur soziograma bat gure gelan nola egin ikasiko dugu. Kontua zein da, ume talde bat daukagula eta batzutan ez dakigu nola osatu taldea, edo zer egin taldea sentotzeko, talde kohesioa egoteko. Horretarako, zer egin daiteke soziograma bat, non ume bakoitzak beste umeak baloratzen dituen. Baina ez da nota jartzea ea ume hobea ala txarragoa den, baizik eta ea gehiago ala gutxiago bakoitzarekin jolasten duten. Horretarako, azalpen bat dago eta taula bat gero bere emaitzekin bete behar da. Hori bai, ume bakoitzak lehenengo eta behin berea beteko du. Orduan horrela planteatzen zaio umeari. Kaixo artista, gaur norekin erlazionatu, hitz egin edo jolasten dituzun pertsonak ezagutu nahi ditut. Horretarako batetik bostera baloratu, zedez? Batetik bat ezer ere ez, 2 gutxi, 3 nahiko, 4 askotan eta 5 pilo batetan. Orduan hemen jartzen dut, gelako izena komenigarria jartzea, komenigarria dela, zer bestela agian umeak egongo dira gora behar aztek zer begiratzen. Orduan hemen izena oso txiki idatzi eta kopiak atera. Orduan ume bakoitzak, bakoitzarena baloratuko du, batetik bostera. Eta bere kasuan jartzea ni naiz. Eta horrela joango gora ikusten, bakoitzak baloratu duen. Gero, horri hauekin, guk zelan beteko dugu, guk beste dokumentua izango du, soziograma datuak aztertzeko. Eta ume bakoitzak baloratutakoa, joango gara hemen jartzen. Adibidez, lehenengoa, eta gainera hemen azaldu dut, lehenengoa Jon da, imaginatu. Jonek, nire gelan 26 ume egon da, 25 pertsonak baloratu ditu. Hemen jarri ditu 3 bat, hemen 4, hemen 2, hemen 1, 5, eta horrela emaitza pilo bat ateratzen dira. Bigarrena, Idoiak bigarrena baloratu du lehenengoa, hau da, Jon baloratu du, eta gero besteak. Eta poliki emaitza batzuk ateratzen dira. Beraz, behin idatzita, bakoitzak idatzitakoa, gero nik bakoitzari idatzitakoa jakingo dut. Adibidez, Jonek emaitza bat izango du hemen. Hemen azaldu dut. Jonek jaso du zenbat. Azalpenean esaten dut, Jonek izan dituela 85 puntu. Idatzi aldut hemen agian zuek ikusteko, 85 puntu. Orduan, 85 puntu zozepuzatzen du, nire eginda neukan dena, eta nire gelan 2500 puntu atera dira. Guztira. Orduan, nik lehenengo eta behin badakit nire gelan zelako talde kohesioa dagoen, zer baloratuko dut batetik bostera. Zer egin dut talde kohesioa atera den jakiteko, kontua, jarriko dut hemen. 3,79 atera den nire gelan. Baina Jonek zenbat ateratu, adibidez, jakiteko. Jonek 3,8 ateratu. Orduan, horrekin joango gara ikusten, ea estimatua den ala ez. Eta orduan, hemen dokumentuan dena azalduta dago, jarriko dut zuekin partekatzeko, bakarrik da Instagramen pausu batzu jarraitzea, pausu simple batzu jarraitzea, eta azalpena izango duzue. Baina zuek jakitea pilo bat gauza interesgarri atera daitezkela. Hala ere, galdera baten bat baldin baduzue, iruzkinetan idatzi. Ados, ze ez dut pilo bat luzatu nahi. Zuentzako baliagarria izatea espero dut. Beste bat arte